Agunko Bajostel gera, azkenean bidaiarientzako pentsatutako alojamendu bat, Donostiako Groseko auzoan gaudena, eta da azkenean mota guztietako bidaiarientzako pentsatutako lokala, ez? Azkenean bai familientzat, bai talde horientzat, bai bakarka bidaiatzen du jendientzat, azkenean guzti horiek aglutinatzen dituen espazio bat. Azkenean jende guztiak ez duelako berdin bidaiatzen eta holako jendiak ere bere behar desberdina ditulako beste alojamenduekin konparatuta, ez? Hau sortzen dugunean, ideia bezala ikusten dugu lokal desberdin behar dugula, lokala autopatzen dugunean, hau garaje zar bat zan, azkenean etxe bizitza bat, hartzen duguna eta komertzial batean bilakatzen duguna, baizik eta hartzen dugu 15 urtetan abandonaturik dagoen lokal bat, eta transformatzen dugu hostel moderno batian, ez? Saiatzen gara sostenibilitatea bermatzen, hau da, hemen dauden materialak ingurumenarekin errespetuosoak, jartzen ditugun makinaria eta dena da, ahalik eta kutsadura gutxien sortzen saiatzen diren makina. Zergatik erabakitzen dugu horrela planteatzea hostela. Guk famili hostel bada, 3 lehengusu gera, bidaiariak, familiarekin asko bidaiatu dugunak, eta batetik geneukan hostel bat montatzeko ilusioa. Hostel bat sortu nahi dugu, pixka bat beste mota bateko bidaiaria zuzendua, nola egingo dugu pixka bat turismoaren monstro honi edo jaten ez emateko. Eta hor pixka bat hasten da hausnarketa, ez? Orduan, lehenik eta behin, argi geneukan ez genuela espekulazioan aportatu nahi edo, eta bilatu genuen zen, Mikele kontatzen zuen bezala, erresidenziala ezan espazio bat, etxe bizitzak eskaintzeko hemengo bertako bizilagunei eta berriz izateko espazio industrial bat edo berrerabilia. Eta bestetik lortzen dugunean lokal hau, bazten gera pentsatzen edo, zer egin nahi dugun. Eta erabakiak hartzerako orduan, ikusten dugu ezinbestekoa dela, kontsumo arduratsuaren edo irizpideak aplikatzea bertan, alden moduan. Gure gustatuko ditzaigu asko gehiago egitea, baina beti irizpide hori edukitzea kontutan, eta bestetik ere turismo arduratsuaren irizpideak ere barneratzea. Eta pixka bat hortik hasten da dena, hausnarketa hortatik, eta hau da emaitza.